Eta izena esaldo jarritzen da. Esan goit, berazte egin da, meia, berazte egin. A ver, sí. A ver, bai. A ver. Aitzan dezu? Bai. Paulino naiz? Sí. Paulino zuen garra? Guapoa, hola, altua, bi urdina. Bai, eta hemen kabroi batzuk izan diete, ez da gazteno kapazienik, txistiak kontatzeko... Itxoitazu segundua, beste telefonatzen, segundua. A beste telefono, hartu beste telefono. Hartu beste telefono, bai. Aitzandiak? Bai, mobeto, bai. Bai, hemen kabroi batzuk izan zeiek, ez da gaztela kapazienik txistiak tiri kontatzeko. Pazientzia pixet eukiko alek. A ver. Bueno, haitxu. Bat, representantea junte, tailerre batean, astero bezala, eta horrekarriek txakur berriat. Hundi, dobermana. Eta hor azte zailo. Eta, hostia, zer honek, eta, ostra, bedi saldata, bai. Eta, bueno. Urro gaztea berriz junte eta, hor berriz zagurra berri joi. Zagurra zer honek, eta. Urro gaztea junteek, eta hor geratzen zailo zagurra, geldik, etzan da. Eta hor langile bati esate zion. Zagurraren zozer baldak eta, zeba? Eta, eski, zaugit, akar, eski, fijo maitu, ya me fijo, es que a tomar por culo. ¿Dónde lo hizo ahí? ¿Es otro día? ¿Es otro nei? Edo jabetzen zegir. Bueno, urrunguari gargazio ebia dugu. Sí, kontra kostarretik erraitzei. Vale. Urrungua bagi. Altua eta urdi beguriak fuera, Ez egin bat zemot, Bueno, eskerri asko. Vale, gehorte. Aio, goizda. Apa, erazte. Qué puto crack el Paulino. Au máquina, Paciencia, más un, Ondo. Bueno, lortu Paulino, gaurren lortu. Gaur malkoan ibotei. Eta, ojo, etxian, tabernan, pelotan dala, eosin momentan. Paulino, ditu eta.